ikusita zer zertan zareten ona, zer gustatzen zaizuen eta zer da mundua behar duena ikustea zertan egiten, osea, zentzua dauka, ez? Osea, zertan zareten ona, zer gustatzen zaizuen hori guztiak konbinatzea eta mundu zer duen eta ikustea zertan egiten zutela, guzti horri ba erantzuteko, hori da. Ba, Inspirestin proiektuaren helburu nagusia da nesken zientzia eta teknologiarekiko interesa sustatzea eta bokazioak piztea. Edo gutxienez beraien aukeraketak modu libre batean egitea. Eta proiektua sortzen da ikasketa hauetan dagoen interes jetzieraren ondorioz. Gero eta neska gitxeago daude zientzia eta teknologia ikasten. Eta hau nabarmena da ba, bai lanbide heziketan, bai unibertsitateetan, eta bueno, ba, gerora begira arazo larria da. Bi alde nagusi berdiseinatu izan ditugu, alde batetik adina, hezkuntza formalean LHC-ra egokituta dago, hau da 11-12 urteko neska mutilei egokituta eta gaztelekuetan ba 12tik aurrerako neska mutileekin lan egin behar genuen. Orduan alde horretatik bai teknikariekin bai hezitzaileekin lan elkarlan bat egin dugu jakiteko ba adin hauetako neska mutilei zer erakarri zien. Eta beste aldetik kontutan ukin behar da gaztelekuetako lana aisialdi denboran dela. Orduan hori baita ere ba, aldea nabarmena da metodologiarekiko. Irutzen zitzaigun ba, Inspira Estimen barruan emakumai ere ba, teknologia eta zientzia arloa irikitzeko aukera hori ba, oso esperientzi desberdina zala eta nolabait ba, eraginkorra izan zitekeen zerbait. 12tik aurrerako neska mutilek ba hausnarketa, reflexioa, eztabaidarako gaitasun gehiago dituzte. Orduan honelako dinamiketan hobeto moldatzen dira. Baita ere egia da beraiei ere ba aktibitatea, dinamikak eta jokoak gustatzen zaizkiela. Baina hor bate bat ez dut zuten parte berdek izan esan ordenagailu pare egiten zela lana baina. Ja, baina ez egin zuen zena. Mentoren lana funtsezkoa da, zientzian eta teknologian aritzen diren emakumeak dira, eta beraien aukeraketa ba, bolondresa da, beraiek aurkezten dute bere burua proiektuan parte hartzeko, formakuntza bat jasotzen dute, bai mentorin metodologian, eta bai proiekturako garatu ditugun materiale eta ekintza desberdinetan, eta beraiek dira gero teknikari eta hezitzaileekin gaztekin lan egiten dutenak. Proiektu ez duen ezagutzen, eta Josune Legazpiko gaztetxokoaren ezitzaile baten bidez enteratu nintzen. Beraiek legazpiar baten bila zeuden, horrelako graduren bat, edo zientzietan graduren bat ikasitakoa. Nik ez nago zuzenduta, nire gradua ezan guztize zientziakoa, baina azkenean ba, masterrak bai zeukan zer ikusia, eta ikuste zuten baita ere ba, izan nuen karrera profesionalagatik eta abar, bueno, ba, gaztaile baita ba, puntu de vista edo ikuspuntu desberdin bat eman niekela. Berarekin elkarlana egin dugu, saio guztiak prestatu ditugu eta saioan bai mentorea eta bai ez hitzaio ba, bertan parte hartu dugu eta lehen esan dudana gure bizipenak eta nahiak nerabekin elkarlanatzeko aukera izan dugu. Horregatik prozesua oso aberasgarria izan dela esan dezakegu. Uste eta arreta ditu ginduela ikustean gazte askok ez ekitela beraien gurasoak zertan zebiltzaten lanean. Gehien bat beraien amak ez ekitela zertan egiten zuten lanean eta bueno, bitxi iruditzen zitegun. Baita ere oraindik entzuten diren esaldi batzuk, asko errepikatu zuten oraindik klaseetan esaten zietela igual mutilak, enga, jun fregatzera edo jun sukaldatzera, ez dakizula. Eta horrelako suposatzen baita ere, nerabe adinean daude eta pike bat moduko bat dagoela, baina oso esaldi fuerteak iruditu zaizkigu orain gaur egun oraindik esateko. Venga, baita fregagarri eta horrelakoak asko entzuten dituztela gelan. Eta askotan ba, harritzen dizu ba, nota hobeak ateratzea emakumekoak adiez teknologiako klaseetan, baina juntze doze konpontzera eta ba, mutilak ba, kendu biten dietela arditikan, ez? Badituzte estereotipoak.
akaso diskursoan gai ikusi ditugu, ba, esateko, ba, emakumezkoak ere teknologoak izan daitezkela, zientzilariak izan daitezkela, baino gero tailerreko, ba, bueno, momentu batzutan ikusten zen, ba, hori, ba, zientifikoak gizonezkoak irudikatzen dituztela, aurkikuntza gizonezkoenak bakarri dakizkigula, emakumezko erreferenteak ez ditugula ezagutzen, ba, guzti hori agertu da, bai? Orduan, estereotipo horiek badituzte, baditugu, gu barne. Osa, ez dira kontuatzen estereotipo batzuk dituztela eta hauek kontzientziatu dituzte, esan, hola, esan dezakegu, eta guretzako hori da lehenengo pausu aldaketak emateko, hau da, kontzientizatzea eta horri aurre egiteko papiskat aldaketak egitea. Orduan horregatik esango genuke izan dela prozesuaren hola muina edo. Neri asko gustatu zait mentoreak beraiek direla tailerrera datozenak, bai Gaztelekura bertara, baino nerabekin beraiekin ba, genero estereotipoien inguruan hausnarketa bideratzen dutenak. Gu hor gaude, ez hitzaileak, baino mentorea bera da, bere esperientzitik ari da hitz egiten. Trebetasuna. Izen berriak ezagutu ditugu. Zientzilaria. Emakumeak egindako asmakuntza. Jakin mina. Inspirazioa. Nahi duguna egiteko gai garela. STEAM lanbideetan emakumeak badaudela eta historian zehar ere egon direla eta emakumeak ere gaitasun guztiak dituztela lanbide horiek ondo burutzeko. Bai, guk esango genuke izango zela aukera. Aukera bat bai estereotipoetaz ohartzeko eta hauekin hausteko aukera. Orduan guretzako izango zen aukera. Motibagarria eta, bueno, aber zerbait egiten dugun berdintasunaren alde, ez? Askotan martxoa 8an eta oso indartsu egoten gea, baino gero batzutan ba, bueno, ez dakit, juten gea pixka desinflatzen, ez? Eta hau da, ba, bueno, poliki-poliki erein daitekeen zerbait eta ikusiko dugu gero nola loratzen duen, edo? Interesgarria. Bai, aberatza eta interesgarria. Bai, beste talde batzukin, baino bai. Niretzat oso aberasgarria da eta oso beharrezkoa. Hau da, neskak nesken gain eduki behar dugun eragina da, ba, hori aukera libre edukitea. Eta horrek gaur egun ez daukate aukera libre hori inguruneko, gizarteko gauza askok baldintzatzen dituztelako. Orduan horren aurka egin behar dugu.